Deialdi jendetsua aipatu duzu balorazio hori egiterakoan, 15ean jendetsuagoa izango dela pentsa dezakegu. Ze indarrekin ikusten dituzuen burua? Bai, gainera, bueno, hasiera batean bakarrik Osasun Departamentuako sindikatuak hasi ginen grebarekin eta gero ja administrazio guztia batu da deialdi honetara. Orduan, guk uste dugu gizartearentzako da zerbait oso garrantzitsua, zerbitzu publikoak oso garrantzitsuak dira, asko dago jokoan, eta deialdi egiten dugu bai langilei eta bai mundu guztiari, babesteko deialdi hau eta animatzeko.